Maria Merse Marsalek poesiatik hitz eta doinuak hartu zizkion. Gorpuzten eta bizitzen genuenari. Bizitzen. Eta gorpuzten dugunari. Menturari irudoain sordizkiot. Emazte sortu izana. Klase soziala palekoa. Eta herrialde zapaldukoa. Eta hiru bider errebelde izateko urdinu erra. Feminista gara. Herri hau feminista nahi dugu. Feminismotik eraiki nahi dugu eta eraikitzen ari gara. Ezkertiara gara. Justizia sozialean sinisten dugu. Eraldatuz eraiki nahi dugu herria. Independentista gara. Euskal Herria gara. Behar dugu, erabakitzeko eskubidea. Eta feminismoa errealitatea egiteko gaitasun politikoa. Hiru aldiz eta mila moduz errebelde izateko urdin uerra. Zu bezala, euskal emakumeok badu parean hitzordu garrantzitsu bat. Eztabaidatzeko. Deseraiki eta berreraikitzeko. Elkarrekin eta elkarrengandik ikasteko, hausnartzeko, gozatzeko, elkar ezagutzeko eta zaintzeko, ekiteko eta praktikan jartzeko, pentsatzeko, entzuteko, proposatzeko. Badatoz Euskal Herriko jardunaldi feministak. Badatoz 5. Euskal Herriko jardunaldi feministak. Garrantzitsuak dira guretzat. Garrantzitsuak dira feministontzat. Aldaketa sozial eta politikoaren alde gaudenontzat. Garrantzitsuak dira egunerokotasunetik beste mundu bat egiten ari garenontzat. Garrantzitsuak dira Euskal Herriarentzat. Horregatik eman dugu izena bertan parte hartzeko. Baitanik ere. Etorri ezin daitezkenengatik. Baitanik ere. Baita guk ere. Emakume independentistak han egongo gara. Asko dugu egiteko. Hasi ginenean, baina gehiago gara. Azaroak 1, 2 eta 3an Durangon elkar ikusiko dugu. Salda badago. Salda badago.